aktibatu egiten zaitu pertsona bezala lan bilaketan sentitzen duzu beste pertsona batzuk zure egoeran daudela, tresna pila bat erakusten dizkizue aurre nola egin, negunean jarri, ateak irekitzen zaizkizu eta argia sartzen hasten da zer egin dezakezun. Eta era transversal batian gauza asko ikutzeia, kompetentziak, zu nola manejatzen zean lantaldian, gauza asko. Osea, oso gomendagarria da formazio hau. Ikasitut sare sozialen gauzak, eta gaur egun behar dian gauzak laneako eta lan bilatzeko eta gero lan bilatzen baizu lan aiteko. Eta hortan oso gustan hau. Asko etxetik kanpora lanin gabe egon ondoren, motivazioa eta autoestima eman ditena eta ikasi ditutena erreminta pilo bat.